Eukalipto oso espezie eztabaidagarria da. Bere afektazioa lurretan, biodibertsitatearen galera eta baita ere suteen arriskua hor daude. Horregatik, espezie honen aurrean zuhurtziaz jokatu behar dugu. Bizkaian 2021tik indarrean dagoen espezie hau landatzeko debekua, moratoria bat. Baina moratoria hori amaituko da aurtengo abenduaren 31an. Pentsatzen zen garai horretarako dagoeneko prest egongo zela mendien lege berria. Eta hor, behin betiko arautze prozesu bat emango zen espezie honetaz eta bestetaz. Baina arau hori oraindik ez dago indarrean. Bere tramitazioa oso aurreratuta dagoen arren, baliteke urte honen amaieran ez egotea eta beraz urtarriaren 1tik aurrera aukera libre egotea nahi den eukalipto guztia landatzeko. Aurrekariak badaude, orain indarrean moratoria iragarri zenetik, benetan indarrean sartu zen arte, hilabete batzuetan 500 hektarea landatzeko baimenak eskatu ziren eta gerta daiteke gauza berbera berriro urtarriaren 1tik aurrera. Hori ekiditzeko Euskal Herria Bilduren izenean aurkeztu dugu arauz besteko proposamen bat Bizkaiko Batzar Nagusietan moratoria hau luzatzeko eta bere epemuga lotzeko dien legearen behin betiko aprobazioarekin. Horrela ekiditu dezakegu hutsune horiek geratzea eta eukaliptoren ugaltze indiskriminatu hori gure lurraldean.